Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna, eman zure ogitik goselenari, eta hartu etxean aterperi gabeko behartsuak, jantzi biluzik dagoena, eta ez egin entzugor zure gizakideari. Orduan, zure argia egun sentia bezalako zabalduko da, eta zure osasuna bere ala erneko. Justizia izango duzu aurretik gidari, eta jauna eraintza atzetik babesgarri. Orduan, zuk dei egin, eta jaunak erantzungo dizu. Zuk oihu egin, eta hark erantzun. Hemen nauzu, uztarri oro, salaketak eta gaizki esateak baztertzen badituzu, goselenari zure ogitik ematen, eta behartsuaren premia esetzen baduzu, zure argia ilunpean zabalduko da, eta zure ilunaldia eguerdi bihurtuko, jaunak esana. Erantzun salmoa. Jauna argia bezala da zintzoentzat. Jauna argia bezala da zintzoentzat. Ilunpean argia bezala da zuzenentzat, errukiorra, biosfera eta zintzoa. Jauna argia bezala da zintzoentzat. Ongi doakio errukitu eta ematen duenari, bere arazoak zuzen atontzen dituenari. Jauna argia bezala da zintzoentzat. San Pablo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, niri dagokidanez, Jainkoaren salbamen asmoa iragartzera joan nintzaizuenean, ez nizuen hitz egin giza jakinduriazko hizkera landua erabiliz. Izan ere, zuen artean ez nuen ezer jakin nahi izan, Jesu Kristo eta berau gurutzintzatua izan ezik. Horregatik, ahul eta beldurrez, dardarra gertu nintzen zuen aurrean. Nire hitza eta predikua ez ziren giza jakinduriazko argudiotan oinarritu, espirituaren indarrean baizik. Horrela, zuen sinesmena Jainkoaren indarrean oinarritu zedin, eta ez giza jakindurian. Jaunak esana. Aleluia. Jesu Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aldiatan Jesusek esan zien ikasleei, zuek zerate lurraren gatza, baina gatza gezatzen bada, nola gazitu berriro. Ez du jadanik ezertarako balio, kanpora bota eta jendeak zapaltzeko baizik. Zuek zerate munduaren argia. Ezin daiteke ezkutatu mendi gainean dagoen herria. Kriselua ere ez da pizten lakaripean ipintzeko, argi mutilaren gainean ipintzeko baizik, etxeko guztiei argi egin bezaien. Era berean, zuen graziak denen aurrean egin behar du argi, zuen ekintza onak ikusiz, zeruko zuen aita gores dezaten, jaunak esana. Gaurko evangelioan, Jesusek eskatu digu argi eta gatz izan gaitezela. Bi metafora ditugu jakina, eta hain zuzen ere argia askotan agertzen zaigu metafora da, gatza ordea askoz gutxio, baina Jesusek bi metafora horiek erabiliz halako konportamentu bat eduki dezagula eskatzen digu. Lehenengo irakurgaian, Isaiasek, pentsatu behar dugu, Jesus jaionetik, zenbait mende lehenagotik, esaten die bere garaikideei baita ere, honela mintzo da jauna, eta eskatzen die, eman zure honetik goselenari, hartu etxean aterperik gabeko behartsuak, jantzi biluzik dagoena, eta
ez egin entzun hor zure gizakide, hoxe eskatzen die eta esaten die, orduan zure argia egun sentia bezala zabalduko da. Hau da, argi izatea, Isaiasek errokizko ekintzak miserikordiazko obrak egitearekin lotzen du. Jesusek ere erakutsi izan digu kristauntzako gure esan genezake bizitzan edo gure kristau bizitzan egin dezakegu gauzarik importanteena hoixe dela. Gure erlijioaren muina maitasuna delako eta maitasuna batez ere ekintzen bidez adierazten delako. Hitzen bidez baino gehiago edo bestelako modutara baino gehiago ekintzek adierazten dute benetan maitasuna. Horregatik Jesusek ere esan digu hortaz juzkatuak izango direla. Ea nola maitasun hori eraman izan dugu praktikara, oseak dagoenari jaten emanez, edo triste dagoena konsolatuz eta abar. Eta Isaiasek dio hori dela argi izatea. Eta Jesusek ere esaten dugu hori argi izaten saiatu behar dugula. Jakina horrek ez digu pentsarazi behar gu besteentzako ejemplu bat geranik edo gu besteak baino hobea geranik edo Jesusek ez du halako jarrera arrorik nahi. Berak humiltasuna nahi gu betire ohartu behar daukagu guk ez dakagula edo ez gerala inon baino gehiago gure ahulezik, gure gauzak izango ditugu, baino aldi berean ere saiatu behar daukagu Jesusek ere eskatu digulako bere argi hori besteekin partitzen. Guk gure fedea ere argia bezala ikusten dugu, argia ematen baitigu gure bezirako. Eta argi hori ez dezakegu, gaurko ebangelioak esaten zigun bezala, ez dezakegu izkutatu, ez dezakegu lakaripean ipini baizik eta argi hori guk estimatu eta besteekin konpartitzeko borondate edukiaren. Eta bigarrenik gatz izateko eskatu dugu Jesusek. Nik esango duke bi modutara entenditu genezakela gatz izate hori. Gutxiago agertzen da, hori ez da, esan genezake, hainen metafora ulergarria da, baina ez argia bezain beste. Eta gatz izatea alde batetik ulertu izango da, esan ez bezala, autentikoak izaten saiatu beharra daukagula kristagoa. Jakina, beti, ez dugu dena hori egingo, baina bai saiatu beharra daukagula koherentzia bat izaten gure fedea estimatu eta jaduikoaren laguntzaz gero praktikara eramaten eta modu hortan entenditu izan du da gatz izate hori. Eta nik ere esango duke beste dugu batera entenditu dezakegula. Jesusek erakusten duena ez da bakarra hitzen bidez ikasten, baita ere bere bizimodua, bere jokaerak erakusten dugu. Eta ikusten dugu Jesusek eta bere ikasleekin eta zeukan tratuan halako giro ona eta giro alaia jartzen zuela. Batzutan ere umoretsu ikusten dugu eta baita halako ironia pixkat edo esan genezake broma pixkat, halako giro politia jartzen du Jesusek bere ikasleen artean. Eta esan genezake ere, berak modu hortan erakusten digula, saiatu beharra daukagula, elkarri bizitza pixkat alaiagoa egiten Jesusek baita ere, ala erakusten dugu giro hona sortzen. Jakinak beti ez gira umore honean egongo, beti ez gira alai egongo, beti baino, beti ere Jesusek nahi du bere jarraitzaileek halako giroa jar dezatela. Giro politia, giro alaia. Eskatzen dugu da jaunari bere laguntzaz, bere graziaz, bere indarrez izan gaitezela munduarentzat argi eta gatz. Zeru lurren egilean
Jainko gure jauna, gu indartzeko egin dituzu ogia eta ardoa, egizkizu guretzat betiko biziaren sakramentu ere Jesu Kristo gure jauna bitartez, jauna zuekin, gorri ozan, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak eta jauna eta guztiz santu jango joan guztiru beti egorri. Badakigu Jainko jauna zure ahalmen handia ere izatela, gizonik horrein zure Jainko laguntzen batean eta sedabidea hain zuzen gure izate hilkorretik egiteratzea. Horrela, gizon baten bidez gatua zirenak, gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eronen bitartez, zure onditasuna itortzen duten engeluek, beti pozez elkarturik zure daudenean. Onar ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagulatuk ere gure katributsak. Santo, santo, santua, dira
egin dezagun goiz. Hori jainiko, hori eta karizar ere parte hartzea dekizu. Dekizu, Kristorekin gorputz berean batekin eman dezagula guzti betiko fruitu ugari munduaren salbaketarako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun ez du egin Jesu Espirituarekin bere ikaz itzatera jainiko guztiadunak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.